pon atención. Puro beatboxing, pon atención. Puro beatboxing, pon atención. Puro beatboxing, pon atención. Esto es puro beatboxing, pon atención. Puro beat. Perfecto, mis raps no fallan. No es que sea el pelo de Sokoku, es que mi rap es cuarto nivel de Super Saiyan. Y es que rapeo chico y nunca me quedo mudo. No estoy cojo porque soy cojonudo. Cojo y anudo y flipo, y es que lo he flipado. Veo a chicos sentados, el monumento está cuadrado. Mi rap coge y elimina, veo un uniforme, debe ser del colegio de las Simoninas. Mi rap es lo más duro, es lo que más peta. Dos altavoces, izquierda una furgoneta. Y es que el resultado ya está decidido. Maisa, épica, Smith, técnico de sonido. Yo si no sé, si me explico, Maisa es otro colega. Y el que tengo al micro, y saben que nadie salta rapeando en Baracaldo aquí dentro de esta carpa. Yeah. Estaba Susenia Baracaldo. Desaparece el telón y 121 en directo. Después de preparar esto en la habitación de la escritura, llega el vendaval de fuerza y viento. ¿Estáis preparados? Pues acomodaos y medís el nivel. Arriban MCs al salón de actos. Sale el DJ y se apagan las luces del escenario. El pueblo es Baracaldo, la mansión es la casa y Santa Teresa es nuestro barrio. Vale, hip hop mugimendua hasi izan Jamaikan, eta gero hortik bidai egin zuen Nueva Yorkera, eta bertan ja garatu zen, eta da orain ezagutzen dugun hip hopa, ez? Bere lau elementuekin, dala break danza, MCA, dala rapeatzen dutenek, beatbox, eta DJ-a, ez? Dira lau elementuak. Eta hip hopa pizkanaka junda gehiago eta indar gehiago hartzen, eta orain Jamaikatik Nueva Yorkera, eta orain dago mundu osoan zabalduta, ez? Hori da pizka bat... Bai, hori da, eta beno, musika beltzaren inguruan esango genuke hip hopa mugitzen dela. Barakaldon dagoen hori egoera hip hopa ikusita, gu gaude berton, Rufo beatboxerra, eta Bilbon ere badago jendea, Norte Apache. Eta hemen ere, hemen daude, bueno, hemen BRK, ZKN. Hemen Barakaldon berez dago nahiko egoera berezia, ez? Daukagu rap esena nahiko lodia den iriarentzako, ez? Bilbon adidez daude taldeak eta baino Barakaldorekin konparatuz hemen daukagu hiru talde nahiko potente, bueno, nahiko potente. Kakotzen artean diala geuk eta gero BRK eta ZKN. Baina hori da, esplotatu gabe edo oraindikan, bueno, egiten dugu gure bidea eta hip hopa ikusi alda ikuspuntu askotatik, ez dakit. Badago hori konpeti edo kompetizion esaten dena edo modukoa batzuek erabiltzen dutena. Baina beste talde batzuk hori egiten dute pasatzen diren gauzak edo zure herrialdean dagoen egoera edo... Berez hip hopa, nire ustez, ezin da eman olako definizio konkretu bat. Azken finea da, ez bizitzeko modu bat, baina zure zati artistikoa enfokatzeko modu bat, ez? Adibidez, hip hopan daude lau elementu. Ez dago inongo musikarik non dagoen dantza soinuak egitea ahoz eta barez. Guzti horrek ematen duena da, ez musika tankera bat, baizik eta mugimendu kultural bat. Eta horrek egiten duena da zerbait komplexuagoa izatea, ez? Guk egiten dugu batik bat erdaraz, baino gero sartzen du, betianik sartu dugu euskara eta gero eta gehiago, ez? Guk gure errealitatea bai etxean eta kalean gazteleraz da, nahiz eta hori guztoko ez izan, bainola da, ez? Eta gure filosofia da, atera behar segula modu natural batean. Beraz, ezin dugu zerbait bortzatu. Atera behar da, eta orain euskaraz gero eta gehiago egiten ari gara. Gure azken proiektuak, ez dakit hori Ari Sound Systemekin jotzea,
baditugu bos edo 6 bolo Gipuzko aldea. Bueno, orain gutxio baino bai. Bueno, berez gure proiektuak, bueno, hori berez bada proiektu bat, ez? Bero gure proiektua izan da El Surco del Tiempo, dala gure CDA, musikarriaren bidez aterata. Guk beti defendatu izan dugu esgaek eta olako, pues, bueno, no es de casaputas, pero puteferioak hori, egiten dutena da, zuri diru hartu eta zure obra beraien nahi duten moduan erabili, ez? Guk argi izan dugu hasieratik Creative Commons eta Copyleft antzeko lizentziekin lan egin behar genula, eta gure hurrengo proiektua izango da beste CD bat, orain gaudela baseak ja prestatzen, hemendik gutxira izango da Hiriaren Taupadak, dauka izenburu hola provisionala, eta hori, eta kontzertuak baudan, jungo gara Laredora, Biharamen, Barakaldon, eta bueno, beste bospalau daude, baina herri kolore olako ekimenak egitea guretzako oso beharrezkoa dela. Adibidez, guk gure aldetik zerbait aportatzen dugu, zuek zuen aldetik zerbait aportatzen duzue herri mugimendura, eta horrela zerbait egingo dugu guztion artean, hemen Barakaldon, egoera pizka bat hobetzeko. Arrastion Barakaldo, ta segi borrokan.